Ongi etorri adiskide maiteok Eneagramara, giza pasioen mapa koloretsura. ChatGPTri galetuko bagenio nolakoa den gure gaurko gonbidatua, horrela erantzungo luke, dudagin barik, jatorra. Apur bat gehiago estutuko bagenu, esango luke etxerako modukoa. Eta guk geuk ere, adimen artifizialari ezer galdetu gabe, gehitu dezakegu pertsona vitalista dela, aktore karismatikoa, umoregile nekaezina eta antzerkigile entusiasta. Gaur, Eneagramara dator Jon Plazaola. Bueno, Jon, eskerrik asko, gugana etortzeagatik. Mila esker, ongi etorri. Eskerrik asko, Ze modu zaude? gonbidapenagatik. Oso ondo, Ondo, bai? eskertu behar dizut, beldurri gabe onaino etortzea, ez dakit beldurri gabe, agian beldurrez etorri zara. Ez, beldurri gabe eta atsegina handiz gainera, Oso esango ondo. nuke. Orokorrean persona ausarta zarela, esango zenuke. Ausarta naiz bildurra daukadalako. Claro, Noski, ez? bestela inkonstientea izango Hori da, duzu. bildurrari aurre egiten dion pertsona da ausarta, ez da? Bai, hori da. Bai, bildurrak badauzkat, aita naizenetik gehiago, oraindik ere, esponentzialki hasi zaizkidala esango nuke, baina hoiei aurre egiten saiatzen naizenez, pues ausartetik ere izango dudala zerbait pentsatzen dut. Oso ondo, eskertzen dizugu ere ausardia hori, ona etortzerakoan, Eneagramaren izar honetan murgiltzera, Eneagrama zerote den oso argiagian ez duzunean, ez dakitala den. Asko hitz egiten da azken aldian horri buruz. Nere bikoteak ere egin ditu kursoak, Eneagraman oinarritutako kurtsoak eta abar, eta bueno, esan nionean, noa podcast batera, horren inguruan hitz egiten duena. Animatu zintuen orduan. Bai, animatu nintzen, eta batez ere oso interesgarriak iruditzen zaizkidalako, nere bikoteak ere etxera ekartzen dituen gauzak kurtso horretatik adibidez, ez? Ez dakit asko zaren barrura begiratzekoa. Bai, eta asko pentsatzekoa, eta gehiegi pentsatzekoa, ez? Nola da modan dagoen, esaderi, overthinker bat naiz, bai noski. Eta gainera, badauka zerikusia, nere bizitza pertsonalarekin eta profesionalarekin baita ere, ez? Aktore munduan, sorkuntza munduan, baino gehiago aktore munduan, etengabe gaude epaituta, etengabe gaude kalifikatuta, etengabe gaude besten onespenari begira, eta horrek batzutan gure gain presioa jartzen du, gure buruaren gain presioa jartzen digu. Izugarria, imaginatzen dut. Hori da, eta batzutan gauzak zuk nahi bezala edo ateratzen ez direnean, galdetu egiten diozu zure buruari, zergatik izan da hau. Ni izan naiz edo. Ni izan naiz, ez dut maila ematen, ez naiz ondoari, baina gainera beste horrek, bideak ere hor sartzen dira, beste horrek ahal izan du, iritsi da, ni zergatik ez, zer da falta zaidana. Eta baten bukle hortan askotan sartzen, gea. Terapian adibidez, nik asko lantzen dudan gaia da, edo alorra da hori bera, ez? Imaginatzeu terapeuten konsultak egongo direla aktorez beteta, ez? Baina, egon behar lukete behintzat, nik uste dut baietz. Nik uste dut terapeuten konsultak egon behar luketela beteta beti, eta barkatu terapeutak, nik uste dut, hau gainera landu beharko litzatekela eziketan, osea, eskolak, egon beharko liraketela, igual klaseak ematen dituzten terapeutez beteta. Erakusteko gure emozioak eta gu nola autokudeatu baita ere. Hori da, hementxe mezua, bidali dugu, hemen zerbitzu publikoa ere egin nahi dugu, eta ea norbaitek jasotzen duen mezua, ez? Aktorea zarela aipatu duzu, baina beste gauza asko ere bazara, de hecho uste dut, hasi zinela pizkat kasualidadez, ez? Humorearen esparruan, besterik gabe, graziosoa zinelako agian, ez? Eta batean zeure burua ikusi zenuen eszenatoki batean, eta hortik, gauza batek bestera eraman zintuen, eta ez dakit hau, onaino iritsita, karrera luze xamar bat eginda, atzera begiratzen diozun, eta esaten zuen, plan bat zen eta ondo atera da, ez? Edo, dana gertatu ote den, hori, gertatu delako, hausaz, edo, momentuaren zeragatik. Nahiko ondo azaldu duzu, esan nahi dut, hasiera batean, etzen plan bat. Beti egonda hori bai, nere barruan grina. Nik baneukan zerbaitor atera nahi nuena, eta... Publiko baten aurrean erakusteko moduko zerbait? Bai, hori ja igual zan gehiago emaitza bat, ez? Banekien atera bernan hori, azkenean publiko baten aurrean atera beharko nuela gustatu edo ez. Baina bai baneukala zerbait, gustatzen zitzaidan imitazioak egitea, txisteak kontatzea, baita ere irudikatu izan nuen nere buruan noizbait rock talde bateko abeslari bezala edo zerbait jotzen,
lortu ez dudan gauza bat dala, gainera, beti hor daukaten arantza txiki bat dala, momentuz, ze inoiz ez da berandu egia da. Baina banaukan grina hori, eta bapatean grina hori ateratzeko aukera, etorri zitzaidan, nik inundik ere espero ez nuen alde batetik. Ni tabernari nintzan garai hartan, pixka bat unibertsitateko eguneroko gastuak eta gauzak eta ordaindu alizateko taberna batean lan egiten nuen asteburutan nere herrian urretxun, eta nere herrian urretxun Irlandar bat zebilen umoregilea zena. Ark eman zidan aukera, pixka bat barratzean eta txisteak eta kontatzen dituela eta ikusita aukera, taberna horretan bertan debutatzeko, hortxe tarima txiki baten gainean, egin nuen, ondo sentitu nintzen, eta hortik aurrera eta handik gutxira bira bat hasi zen. Urrengo astean, gogoratzen dute, Zaldibarreko gaztetxean geundela biok, ez? Eta orduan bapatean, bai esatearen ondorioz, abentura baten aurrean, ez? Bai esatearen ondorioz, abentura horretan sartu nintzen, eta gero begira, ondoren gauza batzuk bai etorri dira planifikatuagoak, ze ikusi nuen bide hori gustatu egiten zitzaidala gainera, eta beste gauza batzuk zorionez etorri dira bat ere planifikatu gabe. Esan dituzun gauza asko, uste dut oso esanguratsuak direla zeure eneatipoari begira. Baina hori, horretaz gero hitz egingo dugu. Oso gaurpegi ezaguna bihurtu zinen Espainia mailan Aia Bajo telesailarekin, ez? Izan zen garai bat, bueno, ez dakit, orain dela 10 urte? Orain dela 10 urte justu, bai. Garai horretan, 8 apellidos baskosen inguruko boom bat egon zen, euskalduntasunaren errepresentazio bat, modu askotan errepresentatu daiteke euskalduntasuna, baina, bueno, garai horretan ikusentzunezko fikzioetan, euskalduna errepresentatzeko modu bat nagusitu zen. Zuk esango zenuke ondo ematen duzula irudi hori, casting ona aukeratu zutela, zu zara euskaldun prototipiko hori, garai horretan behar zena? Nik uste dut, garai horretan egintzena zela topikoekin eraikitako bai euskaldun, eta gure kasuan bai andaluzen erretratu bat, ez? Ze 8 apellidos baskosen bai gehiago zentratzen zela euskaldunaren topikoz eraikitako pertsonaietan, eta zean berriz Aia Bajo pixka bat gehiago orekatuago zegoen, euskaldunen eta andaluzen arteko hori, errepresentazio hori, baina berriz diot, topikoekin eraikitako errepresentazioa. Nik nire burua, ez dut sekula izango euskaldun tipikoaren takit. Ezagin nola esan, ez? Armarri gitxa edo, ez errepresentazioa euskaldun tipikoarena, eta gainera gorrotu dut hori pentsatzea ere, ez? Ze, bazegoen gauza bat adibidez, Sevillan geundenean, eta batzuei, bai ikusten nien, euskal herritar batzuei, bai ikusten nien euskal herritarrak ginela aldarrikatzeko behar hori. Markatu beharra. Bai, eta agian, herritik gentozen, herri txikitatik gentozen hoi, horrek pixkat, zertako daukagu aldarrikatu beharra euskal herritarrak garela, baldin bagara. Ala baldin bagara. Ala baldin bagara, ez daukagu beharrik hemen esateko, hemen gaudegu, ostras, nahi hori pixka bat nekagarri egiten zitzaidan, eta egia da, topiko horiek hartu behar direna bezala. Orain pixka bat, astuta daukat egia da, proiektu horrek sortu zuen olatua, ez? Pixka bat olatua, bapatean eskaparate batean jartzen zaitulako, bapatean jendeak kalean ezagutu egiten zaitulako, bapatean jendeak argazkiak eskatzen dizkizulako, autografoak, denetik. Oraindik ere gertatzen zaizu personaia horrekin? Oraindik ere gertatzen zait, Iñaki zen. Esaten dizute oraindik Iñaki kaletik? Bai, hemen gutxi. Euskal Herrian gutxi egia esan. Ezagunagoa zarelako beste gauza batzuengatik, eta jarraitu zaitugulako. Hori da, beste, estatuko toki batzutan, konturatu naiz, jendearentzako naizela bapatean sortu den txampiñoi bat bezalakoa. Ez, baina hemen Euskal Herrian zorionez, ezagutzen haute beste gauza batzutatik, eta bueno, jendeak egia esan ez dite aparteko gauzak gehiagirik eskatzen. Baina aurreko urtean joan nintzen udan Kadizera, eta bapaten, eta ikusi nuen nere burua segituan, bazkaltzera joan ginen toki batea, eta ja,
toki hortako sukaldariekin, bertako amamarekin, denekin argazkiak ateratzen, eta esan hon, hau aztutan aukan. Aztu ere egiten dala batzutan. Ja. Gauza honak ditu bera zure profesioak, umorearekin aritzeak ere baditu bere gauza honak, umorearekin bizitzea ezinbestekoa da, baina umoreak ere batzutan arazoak ekar ditzake, ez? Ez dakit inoiz arazotan sartu otezaren txiste bat urrunegi eramateagatik, edo ez neurtzeagatik testu ingurua, horrelakotan sartu izan zara inoiz? Bai. Nik uste dut gainera, orain mai gainean dagoen horrelako debate amaitezin bat dela umorearen mugen debatea. Eta askotan uste sartzen garela horrelako, ez dakit, zentzurik ez daukan debate batean, ze ez dakigula oso ondo zertaz ari garen ere. Nere ustez, eta orokorki hitz egin da, umoreak ez duke mugarik izan behar. Ez duke mugarik izan behar. Badaude, nik uste dut, errespetuz tratatu beharreko zenbat gai. Errespetuz. Eta gainera, zailagoak direnak txistea ateratzea. Zuk edozein gaitaz, baldin badaukazu baliabidea txiste bat eta ona ateratzeko, egintzazu. Ez baldin bada ona, zuk uste baldin baduzu, edo izan daiteke txarra edo ez dela nahikoa, utzizatu eta kito, baina beste edozein gairekin bezala, ez? Nei, gertatu zaiten gauzaik, hola, larriena eta etzen bate larria izan ez da ere, izan zen el Club de la Comediako saio batean, bakarrizketa batean, hitz egiten nuen, txikitan eta nola patioan eta futbolean eta ibiltzen ginen garai haietaz hitz egiten nuen, eta esaten nuen, erderaz esaten nuen, jugamos en un descampado sin público, como el Getafe. Eta futbolarekin sartu zinen, Eta gainera, horrek ematen dit amorrua bereziki. Osa, nola ze serio hartzen deun futbola bezalako gai bat, eta gero beste gauza batzutako, jode. Baina, bapatean, Twitterrez eta Getafeko jarraitzaileak, ultrak, eta etorri zian denak. Cancelado. Amenazuka, ez dakize. Eta okerrena da, oberena da, hori ez, Getafeko ultrak eta vamos a ir a tu casa, te vamos a matar, denetikan esaten. Beste, Eta nahi, hementxe naukan, eta okuritzitan esatea, mira, no sabía que el Getafe tenía ultras, pues ez naukan, ez? Orduan, ez, genetzako hori ere humorea da. Jarraipen ona, txisteari. Baina gogo barik geratu zinen igual, txisteari jarraitzeko, ez? Claro, azkenean esaten dezu, hau jarraitzen baldin badet, gasolina botatzea da zuari, baina egin berko nuke. Nere bete beharra komiko bezala, litzateke horri ere komedia ateratzea. Humore guztia dauka kritiko bat, edo izan behar luke kritika bat atzetikan, edo esan nahi bat. Askotan guk bakarlari bezala egin behar duguna da, gai baten inguruan gure ikuspuntua eman, gure iritzia eman, gure impronta eman. Niretzako okerragoa da nortasunik ez duen umorea edo denak kontentu utzi nahi dituen umorea, nortasuna duen umorea baino. Gai ez aldatuta, aita berria zara, eta ez dakit nola deskribatuko zenituzke lehenengo urte hauek, aita bezala. Espero zenuena gertatu da, edo sorpresaz beteriko bidea izaten ari da? Batez ere sorpresaz betetako bidea izaten ari da. Eta hori, imaginatzen, prestatuta sartuko zinela esperientzia honetan, Bai. Prestatuta eta pentsatzen nuena baino gehiago prestatuta gainera. Bai, bizi izan genuen prozesu bat, erditzaren aurretiko prozesu bat, bikotean, teorekin, amatxoren barruan oraindik, eta gainera oso baliagarria izan zitzaigun prozesu bat izan zen, asko ikasi genuen biok, eta saiatzen gara gainera oraindik ere, behinteo jaiota, aplikatzen horri ikasi genituen. Norbaiten laguntzarekin egin zenuten? Bai, erakunde baten laguntzarekin, eta oso baliagarria izan zitzaigun. Eta gainera, lagunak irabazi genituen, ere, azkeneko bazkaria orain dela ez asko egin dugu talde horrekin, gure sektarekin gute gola ditzen diogu. Eta egia da oso polita dela, ez, ikustea eta testigu izatea, bai gure aurraren eta talde hartan izan genituen beste aurrak nola azten diren ikustea eta horren testigu izatea oso polita dela. Gurearen kasuan, sorpresaz beteriko bidea naiz eta
prestatuta iritsi, ez? Gainera, uste bizitza bera dela, eta gainera bizitza batetaz hitz egiten ari gara, ez? Mundura etorri berri den pertsona baten bizitzataz. Horrela izan behar du, badago 100 planifikatu nahi duguna edo kontrolpean izan nahi duguna, eta beste 100 handiago bat ez ustez betetakoa. Nire asko ematen ari zaite aitatasuna, asko gozatzen ari naizen gauza bat da, baina idealizatzen ez dudan gauza bat da baita ere. Ze egunero, egia esan, ia egunero, bizitzen dut montaña rusa bat. Bizitzen dut montaña rusa bat, goran nagoenean pentsatzen dudana naizela munduan zorterik handiena duen pertsonarik privilegiatuena, pertsonarik zoriontsuena, eta montaña rusa hori jeisten denean, denarekin bukatu nahi dut, ez dut ulertzen zergatik izanen naizen aita, ez dut ulertzen ze zentzu daukan orain eramaten naizen bizitzak, eta hori egunero. Orduan, egia da, gauzak oso intensoki bizitzen ari naizela, lasaitasunarentzako ere badago tartean noski, baina azken aldian askotan errepikatzen dugu gauean, bikoteak eta biok, orain teok 2 urte dauzka, eta bere gelan, bere ohean egiten du lo, momentuz, eta askotan errepikatzen dugu, ze ondo teokin, ez? Ze umez oriontxu ematen dut, bai, eta ze politian ze ez dakiz, eta bintzat, egunero egiten dugun azkeneko gauza, ez gainera behartuta, ez ateratzen zaigun azkeneko gauza, hori da, orduan, hori seinale hona dala ustedes baita ere. Orduan, egia da, plan bat egin genuela, momentuz, behintzat, plan hori ondo ateratzen nahi dela, eta pozik egon beharra daukadala horregatik, ze batzutan, askotan bizitzak erakutsi, ze planifikatzen duzunean, bizitzak eta izula, ikusten aldezu hau, eta bestendetik plast. Eta kasuetan, behintzat horrela ateratzen ari da, beraz, horrek uzten dit, teoren bizitzaren eta hazkuntzaren testigu izaten, pausoz pauso, eta horrekin zoratzen nago. Pentsatu izan duzu zeure maskulinitatearen inguruan, agian ikasitako zerbait desikasi behar izan duzu maskulinitate positiboago baten bila? Bai, gauza asko. Gauza asko, eta gainera, begira, orain dela ez asko, ez nintzen desikasi termino horren oso laguna. Ze, konsideratzen nuen, dena dela ikasi. Ez dagoela desikasirik, baizik, eta zuk lehen zeneukan portaera bat aldatu behar baldin baduzu ere, ikasiko duzula beste hori aldatzen. Baina gero ulertu dut badaukala zentzua. Zen ikuste dut maskulinitatea orain arte ezagutu dugun bezala, ez? Testosteronaz eraikitako horrelako arresi bat, Berlinekoarekin egin zen bezala, mazoak hartu, eta bum, eraitsi behar dugula, gero beste berri bat eraikitzeko, edo arresirik ez eraikitzeko, zuzenean. Ondakinak usteko. Edo ondakinak usteko, baina nik uste dut hori klabea dela baita ere, ondakin horiek utzi behar direla ikusteko nondik gatozen. Baita ere. Eta ondorengo belaunaldiek ere jakin beharko luketela, historian gertatzen den bezala beste zenbat gertakizunekin, hori egon zela, beste eredu berri batzuk eraikitzeko baita ere. Barre egin nahi nuen, uste genuen elkarrizketa hau izango zela asko sarinagoa eta humorez betetakoa, eta sekulako hausnarketa sakonak botatzen ari zara. Ez, nik eskertzen dizut, baina orain datorkit galdera. Jendeak zugan espero du askotan, hori, badator Jon Plaza, ea barrea eragiten didan. Gertatzen zaizu, sentsazio hori, jendeak hori espero duzutaz. Eta gero, familian, adibidez, ere bikotearen familiarekin eta gertatzen zain, serio fama daukat, beraiekin. Bai, serio fama daukat. Zati, hor ja aspertuta zaude graziosoa izateaz eta beste... Ez bereziki, baina bueno, ez dakit nola zergatik ateratzen zaidan horrela ere, ez? Batzutan eremu egokiak edo
esaten dit, ba, igual, umorea edo noiz atera behar dudan, eta noiz, ba, bueno, beste perfil basuago bat edo baina agian mantendu jendea behar dudan. zapustu izan duzu olakotan, ez? Ba, serio, Jon Plaza olao, ez? Ja, baina adibidez beste muturra da gustatzen etzaidana. Osea, badago jendea, egon beharra daukana denbora guztin, txistea kontatu, ezin atera, ez? Bai, eta nahi bintzat ez zait hori ateratzen, eta batzutan egia da, agian, estanbaian ere gelditzen gehala pixkat deskantzatu behar dugulako, eta izu, baita ere, zure ingurukoek ere izango dutelako zer kontatu eta entzutea ere gustatzen zaigulako. Oso ondo, bueno, eta eskertzen dizut, ze benetako perlak bota dizkiguzu elkarrizketan. Eskerrik asko, egia da oso giro goxoa daukazula hemen, Katixa, eta... Hori saiatzen gara sortzen. Ze gainera, bueno, jendeak zintzoki hitz egitea nahi dugu, ze badakizu gero, zeure hitzetatik zerbait atera nahi dugula. Eta zerbait hori zure neatipoaren ezaugarriak dira. Baina horretaz ez naiz ni arituko, horretarako deitu behar diogu gure adituari. Jokin Amestoi deitzen da bera, eta guaintxe sartuko da. Jokin Amestoi, Jon Plaza hola ekarri dizu. Hementxe, Jon! Jokin, urte askotako. Berdin! Ba, zure eskuetan uzten dut, nahiko, bueno, jori aritu da, gauza asko esan dizkigu, eta... Katixa nola esan, badakizu, batzuetan nahiko argi izaten dugu. Azken aldian zalantzak ere izan ditugu gonbidatu batekin baino gehiagorekin eta lasai asko onartu. Baina ez da gaurko kasua, ez da? Gaur ez dut zalantzarik, gaur hasieratik hor hitz gako batzuk esan dituzu eta esan dit. Bera oso aditua delako. Katixa, zuk ere antzeman duzu. Momentu batean elkarrizetan aipamena egin duzu eta begira. Hitz gako batzuk aipatu dituzu, hementxe ditugu apuntatuta. Aventura agian. Aventura. Katixak asko ikasi du azken aldean, neagramaren inguru. Ikasle hona izan naiz beti, eta gainera onenaren alboan nago. Baina, alata guztiz ere, eta bada ez bada, eta prestatu ditugulako. Galdera pare bat egingo dizkizut, lehenik eta behin. Eta gero hiru aukera izango dituzu, eta aukeratu egokiena dena, edo gustukoen duzuna, edo nahi duzuna. Ados. Entzun tentuz mesedez. Gainera lehen ipatu duzu, Madril eta proiektu erakargarriak eta agian. Adi. Almodobarren film berriko kastinan parte hartzea proposatu ditu zure representantiak. Froga egin berri duzu. Zer da burura datorkizun lehendabiziko gauza? A. Desastre bat izan da, ez daukat zalantzarik enaute aukeratuko. B. Enez gustora gelditu, baina nor daki, ikusiko dugu zer gertatuko den. Ala, C. Jon primeran egin duzu. Presta zaitez, Chico Almodóvar berria izateko. Bueno, ez dakit horre betik gehiago izango nuken, ze egia da probak oso eskertxarrekoak direla. Proba batean ez du esango gauzak kontran daudenik, baina alde gauzak gutxi egoten da, ez? Azteko agian, ez zaude, etorkizunean zure kidea izango litzateken horren aurrean, baten bat dago replika ematen, ez zaude ez da ere pelikula gertatuko den dekoratuaren barruan, horrelako gela batean, bueno, ojala horrelakoa balitz, baina horrelako gela txiki batean zaude, kamera txiki batek enfokatuta, orduan gauzak ez dira oso alde egoten. Zaila izaten da, erabakitzea, edo gustora gelditzea oso zaila izaten da. Igual esaten dezuna da, bai, bueno, nik nire lan hain dut, betik gertuago egongo nintzateke, ez? Bueno, ez dakit ez naiz gustora... Ez dakit, baina agian, ez? Euskalo. Ateako nintzateken esaten, ez naiz gustora gelditu, baina esan, bueno, nik nire hain dut, eta gero esperantza hori mantendu. Ni gaina segituan enamoratzen naiz proba guztiekin, uste ezinbestekoa dela pixka bat entusiasmo horrekin joatea, segia da gogoz kontra joan behar baldin baduzu, batzetez joan eta kitxo. Baina segituan enamoratzen naiz bidali dizkidaten pertsonaiekin, testuekin, eta saiatzen naiz aldeten guztia ematen. Baina gehienetan izaten da, ez dakit, ez zen imaginatzen nuena, baina, bueno, nor daki, hor nago. Osea, azalpen honetan alare beste hitzgako bat eman duzu. Bai, entusiasmoa. Neu ere. Katixa zukere apuntak hartu barko dituzu. Hemen. Bigarren galdera. Repreak ditu dizu telefonoz. Ez zaituzte aukeratu Almodóvarren kastinean. Baina, adi, beste proposamen bat duelako zuretzako. Izan ere,
estreinakoz, ekoizpen handiko musikala egina dute Euskal Herrian euskaraz. Eta gizonezko protagonistaren bila dabiltza. Kontua da, antzestu ez ezik, dantzatu eta zuzenean kantatu egin beharko zenukela. Zer atorkizu burura? Orain jokin zuk esan dituzu bi hitz gako. Biela, abestu eta dantzatu. Nago izizut irupista alare, Eta gero aukeratu. Jon, onartu ezazu, erronka handiegia litzateke. Ura handitan sartu aurretik, hobe ez esatea. B. Enaiz trebeena agian ez ere egin horietan, baina saia naiteke. Eta ondo prestatuz gero, agian uste baino hobeto moldatuko naiz. Eta C. Jon, azkenean, iritsi da aspalditik amesten zenuen rola. Oraingoan bai, ikusek flipatu egingo dute nire doainekin. Argi eta garbi B. B. Saiatuko zinateke. Saiatuko nintzateke, batez ere erronka bat dalako niretzat baita ere, nik fobia diodalako abesteari eta dantzatzeari. Fobia? Ez dakit, bai, fobia. Ez dakit, nondik datorkidan hau? Baina egin duzu. Baina egin dut. Hori da kontua. Beti esan dut, fobia gehiago diot bapatean, ez dakit, inolako zeharik justifikaziorik gabe dantza egin edo kantatzeari, oain hemen esango bazen idate, kantatu zazu itxatxitan kantatzen zenuen abestia, segizazu porkulo hartzea, ez, hor ezingo nuke, baina, adibidez, baldin badago musikal bat, saiatuko nintzateke aldudan guztia egiten, dantzan ikasten, klaseak badaude gainera, saiatuko naiz dena ematen, eta abesten ere bai, aliketa hoberen egiteko hori. Eta hor erronka jarriko nioke nere buruari, eta horretarako oso saiatua naiz, orduan saiatuko nintzateke noski. Zuk espero zenuen erantzuna, ez da? Bai, gutxi gora bera. Ia dena daki guztaz. Ez dakagu zalantzarik. Zuk oraindik ez dakizu, baina jakin nahi alduzu, zein Enea tiporekin egiten duzun bat. Noski horretarako etorri naizena? Bagoazen! 7. Enea tiporekin egiten duten pertsonetakoa zarela uste dugulako, ondorio ezatu dugulako. Biok, Katixa, zuk ere bai. 7. Eta 7. hori zer da? Eta nolakoak dira pertsona hauek, edo ze nolako ezaugarriak dituzte pertsona hauek hobeto esan da. Begira, talento handi izateaz gain, energia asko izaten dute, eta plan ugari eta oso ezberdinak egiten dituzte. Askotan. Zer diozu? Horrekin? Bai. Talentuaren kontuarekin ez dakit, nire burua ez daukat oso talentoso tzat, baina badakit talentuak badaukala egin handi batean zerbait berezkoa dena edo jendeak badaukat talentu innato bat edo, eta beste bat landu daitekeena. Orduan, bai saiatzen naiz, aritzen naizen hortan, pixka bat beti hobetzen edo pauso bat aurrera ematen, ez? Asko gustatzen zait, azkenean sentitzea orain nabilen proiektua aurretik egindako baten bat, baina hobeto egin dudala, edo behintzate horretan pixka bat pauso bat aurrera eman dudala. Gauza bakar batean batzutan pertsona hauei arreta jartzea kosta egite zaie. Eta gainera, super emozionatuta egon daitezke egitasmo batekin, eta handik gutxira bertan behera utzen dezakete. Bai. Lehen montaña rusa ipatu duzu. Eta uste dut honekin lotura daukala, ezta? Bai, eta oso impulsiboa izaten naiz batzutan, ez, gauza horiekin. Eta batzutan, edo erabakiak, edo ez ditut hartzen, guztiz presionatuta ikusten naizen arte, edo ja denbora gainean dudala ikusten dudan arte. Ez, zetet, erabakia batzeatu ingoet pixkat, porque ez daukat ez dara ontxe hartu beharrik, eta baten azkeneko momentu, bum, hau, eta venga, hortik, eta baten gero, ke ba? Claro, hau asko zobea da, claro, hainbeste ilusionatzen ninduen hori, fuera utzi, eta oain ilusionatzen hau beste gauza batekin hasi, bai, askotan. Oso 7 hori ere bai. Gustatzen zaitzea hori, ze horiek ez jendea da bilela, hau, ez 7 dan, pertsona, ez 6. Bueno, zure burua justifikatzeko ere erabilitzen. Alaka guztitzen ere, Ez que 7 naiz. Eta jende askok horretarako
tendentzia ere badu eneagramaren inguruan. Bai, baita ez dugu gomendatzen, hau broma bezala esan dut. Adi, mesedez, ez mugatu zuen buruak. Nien naiz 5 bat ala 6 bat. Ditugu bere tendentzia batzuk edo joera batzuk. Baina bidaiatu dezakegu, oberantz. Eta gainera, gero gauza batzuk, ez dira hain kutsa finkoak. Claro. Joera ezberdinak ditugu. Pentsatzen den nik ere, olako test bat edo egingo banu, agian, zen beitu, zazpitik hau bai, baina, ostra, bostetik beste hau ere oso identifikagarri egite zaitez. Gero gainera oso ezberdina da pertsona bat orekatuta dagoenean eta edo desorekatuta dagoenean. Horri buruz ere hitz egin dugu apur bate aurreko saietan. Joera beste neatipoen ezaugarri positiboak edo negatiboak hartzeko ere. Aha. Eta horrek ere eragina dugu. Baina, bueno, ez gara gehiagi luzatuko. Jarraituko dugu pixka bate 7. eneatipua hobeto ezagutzen. Pertsona hauek plazera bilatzen dute gauza guztien gainetik. Edo bintzat, beraien, esango nuke, itxasargia bintzate badela. Konpromisoa aldiz ez da euren bertuterik handiena izaten. Plazera bintzat, konpromisoaren gainetik jartzeko joera izaten dute. Zure kasuan, Jon, claro, gauza batzuk gero konpromiso askatzen dute. Zure lanbideak aita izateak. Aitatasunera nijoan, ez? Egia da, bapatean aitatasunaren aurrean zerbaitekin bertigoa sentitu ban nuen, izan zen gauza horrekin, ez? Ostras, hau bizitza guztirako da. Eta hemen badaukate ardura bat, eta zeozer, bizitza guztirako konpromesua eskatuko didana. Eta horrekin zian, ostras, lako bertigo puntu bat. Orduan, bai orain, saiatzen naizela baita ere, konpromesu kontinuo horren, konpromesu jarrai horren, eta plazeraren arteko oreka bilatzen. Ze plazera, bada, bapateko gauza bat, ez? Orain, dela 3 urte, Teo jaio aurretik, itxaso telesaila grabatzen, aritu ginen, eta horretarako ikasi behar izan nuen, edo ikasi nuen ere iniziatiba propioz, surfean, edo itxasoan pixka bat taularen gainean mantentzen edo flotatzen. Eta wow, horrek engantzatu nintzen, oso zazpi, oso zazpi engantzatu nintzen, eta ikusi nuen momentutxo horiek, bainutxo horiek plazera handia sortzen zidatela, ez? Eta lasaitasun handia ematen zidatela, eta ez, dopamina ematen zidatela asako. Orduan saiatzen naiz hori ere mantentzen, eta horrelako joerak eta mantentzen, ematen dizkidatenak horrelako txuteak, eta txute hoiek sentitzeak gero indarra ematen dit baita ere, konpromesu horietara. Ez que gaina, plazera eta konpromesua ondoan jartzen baditugu, badirudi plazera dela ona eta konpromesua txarra. Edo badukala beste horrelako, negatiboa izango balitz bezala, ez? Baina horrek laguntzen dit, konpromesua ezain negatibo bezala ikusten, baizik eta, den bezala. Surfa egiten jarraitzen duzu. Saiatzen naiz, bai. Oso ondo, ez dakit beste zer. Azkenengo ezaugarri bate aipatu nahi dugu gutxinez. Eta honek ederki laburbiltzen du 7. eneatiporekin bat egitu duten pertsoneak nolakoak diren. Eta hori da, bizitza abentura bat dela. Pertsona hauentzako, eta zuzuk abentura hitza aipatu duzu, elkarrezketan zehar. Abenturari topera bizitzeko eta aliketa gehien gozatzeko gogoa izaten dute. Ez dakite, badirudi ez da, ipatu duzen guztiagatik horrekin betzat bat egiten duzula. Bai, eta ez dizut, abentura ez da bakarrik hartu la niña la pintela Santa Maria, eta segi, ze aurkitzen deun. Ez, edo matxete batekin oianean horre bidea egiten hasi. Ez, abenturak hor daude, eta erronkak eta perlatxoak, ez, altxor txikiak eguneroko bizitzan hor daude baita ere. Kontua da, gure jarrera nolakoa dan gauza hoien aurrean baita ere, eta zuk abenturatzat hartzen baldin baituzu, abentura bat bezala biziko duzu askotan. 2 urteko ume batekin abentura nahikoa, ez? Egunero abentura, eta gainera esan nahi dut, 2 urteko pertsona horrek ere sentitzen baldin badu, bere aitarentzako, bere amarentzako, abentura dela berekin egotea, beragandik jasotzen duzuna, bere begietatik jasotzen duzuna ere oso polita da. Eta ni uste hori transmititzea ere gauza polita dela. Uste dut, abentura batzuk bizi izan ditu dela nere bizitzan, eta askotan izan da, nere bertute eta defektu
nabarmenenagatik. Dala, baietz esatea denari. Osea, ez jakitea ez esaten. Ez jakitea ez esaten, edo baietz esatea, da nire bertuterik handiena, eta nire defekturik handiena, baita ere. Orduan, nik uste dut abenturak bizitzeko, lehenengo eta behin, baietz esan beharra dagola, eta aurrera jarraitu abertze pasatzen den. Hori da. Jokin, zurekin ere abentura bat bizitzen dut egunero. Eta... Etzara bakarra, imaginatzen dut. Gure hemen, saio bakoitzan abentura berri izaten dugu. Gure gonbidatuak ere beti abentura berri bat eskaintzen digu, eta horregatik eskerrik asko, gaurkoan, Jon, gurera etortzeagatik. Espero gustora egon izana. Bai, eskerrik asko zueiz, horrelako elkarrizketak baita ere, azkenean oso lasaigarriak eta terapeutikoak bihurtzen dira, ez? Barnera begiratzen laguntzen digute baita ere, eta hori, ez dala, Jon, mendiala itxasoa, eta horako elkarrizketak bezalako eskerrik asko zuei, ez? Gur zerbitzu publikoarekin komprometituta. Gure ikusentzulei, mila esker zuei ere bai, 9 eneatipo daude, munduan egoteko 9 modu, eta hurrengo eneatipoan ikusiko gara. Agur! Eneagrama podcastaren 2. denboraldia bueltan da. Begira produkzioek ekoitzi dute EITB Mediarako. Guau plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.